Bakizue zelan iaz urriaren 25ean ustot ez azala, hain justu hautagaitzen aurkezpenean, Bilbo eta Bizkaiko hautagaitzen aurkezpenean hartu genduen konpromiso bat. Konpromiso izan zen, azken finean eragile ezberdinekin batzartzea eta euren ekarpena jasotzea. Azken finean badaukagu aldaketa nahi bat eta behar dugu, eta eraberien behar dugu programa bat zehatza, eta programa horrekin ja tresna modura erabiltzeko tresneria. Bai esan, hori edalata egin dugu bilerak eragile sozial, ekonomiko, sindikal ezberdinekin, baitze bildu gara herri eta oso ezberdinetara, eta baitze herri eta herrengana. Euren ekarpenak jaso eta gero gure oinarri ideologikoekin txertatu ondoren, baina garatzen hasi gara tresna. Eta tresna hori da azken finean gure programa izango dana. Horretarako, neko aurreratuta dokauz gauza, bilerak eta egin da dozelakon, eta orain momentuan gaude Azkaniko fasean. Azkaniko fasea izango da lau bilera ezberdin, lau bilera gaur asko dienak, hain justu, gaur asko da euskara, kultura eta kirola latzen, eta gero, ja daukagu beste bat 16an, 17an eta 18an, horren berri hor daukazue, apenean jarrita tabloian, eta bueno, horrekin jengo duguna ja programa amaitu, ez? Tresna hori amaitu eskura izateko. Buke somatu duguna ero behintzat ikusten duguna da herriak aldaketa eskatzen duela, pentsatu duela olako Bizkaia ezin dela mantendu, eta ilusio hori eure daukatena eta pentsatu duguna aukera dauzela, bueno, buke ingo duguna da gauzat. Azken finean hori da gure lana eta konpromisua. Baita esan, martxoaren 22an justu ekitaldi politiko bat egingo dugula hemen Bilbon, eta bertan emango dugula ezagutzera bai gure zerrendako jentean nortu dian, eta baitzen programa zehaztuko dugula erritxarren aurrean, eta beste barik horre gonbiatuta zauzela da guztiok, eta azaretela etorri.